Bueno, gaur gonbidatu oso berezi badaukagu gure programa honetan, Maialen Txorraut, Lasarte Oriako piraguista. Berak urrezko domina irabazi dau Rioko Olinpiar Jokoetan, eta zorionak Maialen. Eskerrik asko. Ez dakit egun batzuk pasatu dira, bustuan 11-tik, finaletik. Pixkat jakitun zara lortu dozuna, hau egun hauetan hemen behintzat sekulako jartzen euki dau, ez pentsa Euskal Herrian bi kirolari bakarrik irabazi da urrezko domina, bakarkako probetan, Miguel Indurainek eta zeu. Zo zer bada, ez? Bai, bada, handia izan da egindakoa, hortaz kontziente naiz. Baina oraindik batzutan igual asimilatzea, ez? Kostatzen, asimilatzea, pentsatzen jartzen naizen bakoitzean, ez? Joko olimpikoak irabazi dela, horren atzetik hainbeste denboran ibilita gero, ez? Egin dudala, pentsatzen, baina ja, egina daukat. Batzutan hori kontzientziei pikin bat falta zait oraindik. Zu komentadotzu ez, dakit aizpakin uste dute berbain zen duela, pixkat hemen mugitu dan guzti hori, edo indik... Bai, oraindik aizpakin ez naiz egon, baina hitzain dut eta, harrituta zenbat jende ez, emozionatu den, zenbat jendek jarraitu duen nire lasterketa eta zenbat jendek animatu nagoen, ez, bultzatu nagoen. Zuk horra aipatzen zenduan, Riora biatu horretik, elkarrizketa batian komentatu zenduan, obsesio hori, ez, urrezko domina lortzean, oinen bendaukazu hemen bertan domina hau. Ez dakit sama hori kendu dozun? Bai, pixua gainetik kendu dut. Argi neukan hasieratik, ni urre hori nahi nuela. Baina ez dakit ez nekin zerrekin bultatuko nintzen, hori esaten, nik urrea nahi dut, baina ez dakit zerrekin bultatuko nahi zen. Eta horren atzetik hainbeste morabileta gero, ez, urreakin etxera jutea, baina nola, gurekin dago, gurekin. Eta pixkate sentsazio hori jaitxira maitxu zenduanean da markagailuan ikusi denbora hori, 88,78 segundu. Ze pentsa zenduan, burura zetorri zatzun? Ez dira pentsamenduk etortzen, horre emozioa besteik ez. Eta emozioa gorputzetik garrasia eta ditzen janaotik eta beste zerrez. Ezin pentsatu. Minutu batzutan, ez zian, konexioan burukoak ez zuen oso fin. Noiz ikusi zenduan zure burua pixka, ez dakite, denbora horrekin ja, brontzesko domina ja, zenukan jeskuan. Ez dakit noiz ikusi zenduan zure burua urrezko dominakin, txapeldu modura. Ja denbora ikusi nunean horrekin jazta, horrekin beteta sentitu nintzen. Ez nintzen kezkatu beste nesketan. Ez nekien hori urrengoa izango zini, baina ez nun pentsatzen urrea da ez da urrea, denbora oso ona zen eta horrekin nahikoa nuen. Nik beti esan dut, ez, konpetizioa lortzen nire finala egitea, nekila gauza polita izango zela, eta denbora ikusi nuen ere finala egin nuela. Eta ero beste iruditako bazan hori, ez, alaba zenukan zain, hor nola itxutu bat, eta zuk bebai komentatzen zenduan, gure lankide Imanol Magro hori elkarrizketa batean, zuk apostu bat zendula, nahi zendula ama izan, nahi zendula elitezko kirolari izan, eta apostu hori irabazi egin dozuela, ez? Eskataldarrikapen hori izan dozu. Bai, gure apostua izan zen, nik kirolari izan nuen, piraguista hona izan nahi nuen, eta ama jarraitu izaten piraguista honenekin burrukatzen egon, eta ama izan. Hasi baino leheno ez dakizu oso nola izango den, baino grina hor zegon. Eta, sekulako apostu egin genuen, sekulako inbertsio egin dugu. Eta irabazi dugu, urrezko domina hau gurekin daukagu, baina horrek ez du esan nahi gauza bukatzen denik, ez? Alaba bat betirako daukat, bere maitasuna betirako eukitza espero dut, eta hor jarraituko dugu gure bizitzan, ez? Oraindik nire karrera, piragusmo karrera ez dut uste bukatu denik, eta hor jarraituko dugu, helburu berria jartzen, meta berriak, eta pausuz pausu. Hori galdetu nahi nizun jaskan galdera gisa, ez dakite Tokio 2020 markatuta dukozun, bakite mundialak eta falta dirala. Tokio oraindik ez dakat kalendarioan markatuta, baina datorren urtean pentsatzen pausuz pausu joan behar dela. Eta guantxe bukatu dut, oraindik aure asimilatu beharra daukat, baina bai urrengo ziklo olimpikoa polita dela. Munduko txapelketa pon, munduko txapelketa Lasur Urrielen, 2019an, eta urte bat gehiago eta Tokio. Baina, haindik laburte dira, laburte luze egin daitezke eta mantxo jungo geha. Letra honakin eta mantxo. Bale, mi esker gurekin izatiatik.